lortu duzu nahi zenuena. Aitarekin ezkonduko zara eta nien naiz tartean sartuko. Jarri dugu ezkontza eguna. Kaixo, Lukas, esan. Ara, Aita, badakit ez dizula grazia zipitzik egingo. Zer gertatu da? Egia da orduan, Mireiak esan didan guztia. Oraindik hemen, joan da zinela uste nuen. Zurekin hitz egin nahi dut aurrena. Sartu, eta hartzazu besoetan. Ona da, umeak amaren berotasuna sentitzea. Izugarri eskertuko du, ikusiko duzu. Ezin dut asun. Inoiz ez duzu pentsatu beste ume batek hartzea? Zu oraindik adinean zaude? Hurrengo astetik aurrera elkarrekin egongo gara berriro. Ibon ezingo nahi zurrengo astean joan. Zer esan gura duk? Norbaitek biltegitik lapurtu eta berriz leku beran utzi zuela? Ez. Hori zinezkoa duk. Ertzainen bat izan bada? Zerka morrarazi hau gehiago. Ordu estrak egin beharrak edo ni Alizearekin eskondu izanak. Jakinzak ume bat izateko asmotan gabiltzala.